Zerutik ikusita, Gipuzkoa paisaia liluragarriz beteta ageri zaigu, eta bere historiak guztiz maite mintzen gaitu. Gipuzkoako kostaldeak ondo baino hobeto daki, itsasoak zer ematen digun eta zer kendu. Hemen, benetako santutegi geologiko bat sortu da. Kostalde hau, itsasgizonen, saregileen eta batelarien sorlekua da. Bertako herri eta hiriek inbasioei aurka egin diete, eta Belepokeren dotoretasuna eta edertasuna ezagutu dituzte. Izan ginenaren, garenaren eta izango garenaren parte diren elezaharrez eta istorioz beteta dago gure kostaldea. Gure artistak ere liluratzen dituena. Murgil gaitezen haizearen laguntzaz. Hau ez da bidaia soil bat, hau begirada bat da. Zerutik herri baten sustraietara. Euskal Herria, lurralde magikoa. Itsaslabar eta kostaldeko leku ederrenetatik hasita, barnealdeko aran sakonenetaraino, lur honek antzinako herri bat babesten du. Gurea. Milaka urte dituen hizkuntza bat oinarri duen herria. Nortasun propioa duena. Haizeak garamatza, musikarekin batera, mitoz eta kondairaz betetako paisaietan barrena, egan. Eta garena, izan ginena eta izango garena ikusiko dugu. Hau da gure bidaiaren arima, Euskal Herria egan. Gipuzkoako kostalde ederrean barrena egingo dugun bidaia, Txingudi badian hasiko dugu. Gure lurreko paraje ikusgarri honetan, bidasoa itsasoratzen da, bare eta oparo. Hondarribia, Hondarbidea izenak berak, argi adierazten digu igarobide batean gaudela. Mendez mende gune estrategikoa izan da mugan. Merkataritza lekua, baita arrantza eta balea portua ere. Santa Maria atea zeharkatuta sartuko gara, etxe noblez eta jauregiz betetako Erdi Aroko alde zaharrean. Kale historiko hauetatik, Arma Plaza ospetsura iritsiko gara. Jauregi bikain horietako bat, Joana Eroaren etxea izenez ezagutzen dute herritarrek. Kondaira batek dioenez, hemen hartu omen zuen ostatu Filip Ederrarekin batera, Flandriatik Gaztelara bidean, han, printze printzesa oinordeko izendatu zitzaten. Hondarribiko harresiek hiria inbasio bortitzetatik babestu zuten. 1628koa izan zen izugarriena. Uztailaren batean, kondeko printzea buru zuen armada batek hiribildua inguratu zuen. 18.000 frantziar soldadu ziren 700 gizon armaturen aurka, David Goliaten aurka. 69 egun iraun zuen setio latza izan zen. Diotenez, egun bakoitzeko 232 kanoi bala baino gehiago erori ziren herriko etxeen gainera. Eta Hondarribiarrei burdina eta beruna amaitu zitzaienean, etxean zeukaten zilarra urtu behar izan omen zuten, balak egin eta tiroka defendatzen jarraitzeko. Carlos Bosgarrenaren gazteluaren fatxadan, kainoikaden markak ikus daitezke oraindik, baina 3 metroko hormek tinko eutsi zioten erasoari. Gaur egun ez du ja defentsarako funtziorik betetzen. Paradore honek bakea eta atsedena eskaintzen dizkio bidaiariari. Arma Plaza ere etxe koloretsu zinguratuta dago orain.
Hondarribiaren ondoan eta Jaizkibelen oinetan daude Jaizubiko aintzirak eta padurak, Gipuzkoako garrantzitsuenak, benetako harribitxiak. Jaizkibel mendian gora, Guadalupeko Ama Birjinaren santutegia aurkituko dugu, Hondarribiko zaindariaren omenez eraikia. Guadalupeko Ama Birjinari zor zaio alardearen jatorria. 1628ko Frantziaren setioan, herriko emakume batzuek Ama Birjinaren irudia hiribilduko elizara jaitsi zuten han babesteko eta Hondarribia salbatzeko eskatu zioten. Bitartean gizonez jantzitako 100 emakumek, lantza eta eskopetak hartuta, gobernadoreari eskatu zioten harresien zati baten ardura eman ziezaiela hiribildua defendatzeko. Esan eta egin. Frantsesak erretiratu ziren egunean, herritarrek Ama Birjina prozesioan itzuli zuten santutegira. Irailaren 8 zen, hala sortu zen alardea. Harresietatik kanpo aurkituko dugu Portu auzoa, arrantzaleen auzo ederra, bere kale eta balkoi bizi-biziekin. Hondarribia beti izan da arrantzale herri garrantzitsua. 6 mende daramatza Done Pedro itsasgizonen kofradiak arrantzalei laguntzen. Azken urteotan baina, arrantzatik bizi den familia kopurua nabarmen jaitsi da. Iger Lurmuturreko itsasargia, Kantauri itsasoaren oldarraldien lekuko da, Jaizkibel mendiaren oinetan. Itsasargi honek historia oparoa du. Esaten dutenez, Iger Lurmuturraren eta Muitz Uarte txikiaren artean botatzen zuten aingura, kostalde honetara iristen ziren erromatarrek. Kortsarioen eta piraten eraso batzuen lekuko ere izan omen da. Eraso horietatik babesteko, 16. mendean San Telmo gaztelua eraiki zuten. Kondaira batek dioenez, 1522an Jean Flory kortsario arriskutsuak ia 200 marinel errekrutatu zituen Hondarribian eta ura hauetatik abiatu zen Azoreetara. Haren helburua, Ameriketatik zetozen Hernán Cortesen 3 karabelei eraso egitea zen, Moctezumari lapurtutako altxorra baitzera ematen. Abordatu eta kendu egin zien, 45.000 peso urre eta 8.000 kilo zila. Jaizkibelen magalean, Hondarribia eta Pasaia artean, kostalde honetako paradisu ezkutatu bat dugu zain. Labetxuko itsaslabarrak. Naturak, fantasiazko formak eta koloreak marraztu ditu arroketan. Eremu basati honen edertasunak, muturreko emozioen zaleak erakartzen ditu. Zuriz jantzia dago platako itsasargia. Labar gainean gaztelu txikia dirudi. Handik gidatzen ditu Pasaiako portura itzultzen diren itsasontziak. Enbata eta itsaski bortitzetatik iesi datozenak. Ur horien azpian, hondoratze izugarrien aztarnak daude. Suntsiezinak ziruditen zamaontzien hondarrak. Pasaiako sarreran, itsasoak eta arroka malkartsuek bat egiten duten lekuan, Eskandinaviar fiordoen itxura hartzen du bokaleak. Itsasontzi erraldoiek zeharkatzen dute gaur egun Pasaiako badia. Trebeziaz sartzen dira Jaizkibel eta Ulia mendien arteko ubide naturalean barrena, Pasaiako portura iristeko. Euskal Herriko bigarren merkantzia porturik garrantzitsuena.
Donibane eta San Pedro aurrez aurre bizi diren bi herri dira. Senideak diren bi herri. Lehen, Pasai Donibane Hondarribiarena zen eta Pasai San Pedro berriz Donostiarena. Hau oso portu preziatua zen. Itsasoz egin zitekeen edozein eraso geldiarazteko, bi herrien artean 400 metroko burdinazko katea zegoen ertzetik ertzera. Pasaiako ontziolen tradizioari eutsiz, Albaolan San Juan Baleontziaren erreplika eraiki dute. Jatorrizko ontzia duela 5 mende itsasoratu zen Pasaian. Hemen, ontzigintza arotzen lanbidea eta iragan mendeetako eraikuntza teknikak berreskuratzen ari dira. Izan ere, hori egin ezean, betiko galduko lirateke jakinduria horren sekretuak. Itsasotik bizi izan da Bonantzako Kristoren basilika ere. Pasaiako herritarren eta Filipinetara, Perura edo Venezuelara emigratu zutenen doaintzei esker eraiki baitzen. Kapitainek eta eskifaiek itsasoratu aurretik, mezak ordaintzen zituzten babesa eskatzeko eta itzuleran bizirik lehorreratu izana eskertzeko. Karakasko Gipuzkoar konpainia boteretsuak egoitza izan zuen hemen duela 300 urte. Konpainiark 18. mendean Venezuelarekin egiten zen merkataritzaren monopolioa zuen. Eta garaiura ekartzen dute gogora, 2 urtean behin egiten den itsas festivalean, Pasaiako uretan ibiltzen diren belaontzi dotoreek. Pasaitarrek harrotasunez omentzen dituzte batelariak, euren historian funtsezkoak baitira. Emakume ausartaiek badiako sekretuak inork baino hobeto ezagutzen zituzten. Gizonak bakairotara edo baleen arrantzara ternuarantz itsasoratzen zirenean, indarrez eta trebetasunez, galerak, itsasontziak eta galeoiak atoian eramaten zituzten, eta salgaiak ertz batetik bestera garraiatzen zituzten beren bateletan. Neskatxa maite, ahoz kolorez, zaitut gaur laztantzen. Itxaso garden, lur gozoko landare, kresalaren usain, zeru kolore, nire bihotz minberen egun santia herri
Donostiari izen desberdin ugari eman zaizkio, eta irutsulo da horietako bat. Arrantzaleek itsasotik 3 zulo ikusten baitzituzten kostaldeko lerroan. Donostia klasikoak Easo ederraren dotoreziara garamatza. Garai hartan, fintasunez beteriko oporleku bilakatu zen monarkiarentzat eta goi burgesiarentzat, bere hondartzetako area finaz eta itsasoko bainuez maitemindu baitziren. Urte haiek utzitako ondarea dira, hainbat jauregi historiko eta kasino famatu. Gaur egun, udaletxea den eraikina izan zen horietako bat, Kasino Handia. Hemen jokatzen zituzten beren dirutzak, lehen mundu gerratik iesi, hirian babestu ziren Europar aberatsak. Zenbaitek diotenez, hemen, erruleten eta blackjackeko fitxen artean, erabaki zen Matajariren fusilamendua. Dantzari eta espioi holandarrak Londres hotelean hartu omen zuen ostatu. Hoteleko suite nagusiak Benipain haren izena du. Gran Kursal izan zen orduko beste kasinoetako bat, eta hura zegoen tokian eraiki ziren Rafael Moneo arkitektoak diseinatutako kristalezko kuboak. Urtero hemen talentuak borbor egiten du Donostiako nazioarteko zinemaldian. Urumeak Donostiako bihotzeraino garamaza, hiriaren taupadak ozenago entzuten diren tokira. Hiri honen historia zubiz-zubi idatz liteke. Itsasotik hurbilen dagoena Zurriolakoa da. Ardeko esfera batzuk dira haren bereizgarriak, bidea erakusten diguten antzinako planetak diruditenak. Santa Catalina zubia izan zen hirian eraiki zen lehena. Hasiera batean egurrezkoa zen. Maria Cristina zubia da berriz, Urumea zeharkatzen dutenen artean dotoreena. Bere helburua Donostiara iristen ziren bisitariak liluratzea zen. Parisen senide bat du, estilo artistiko beretsukoa. Hark ere 4 obelisko eta eskultura multzoak ditu. Urtero irailean, Victoria Eugenia antzokiak eta Maria Cristina hotelak beren dotorezia temporala eskaintzen diete zinemaldiko izarrei. Betty Davis handiak bere izena daraman suitean hartu zuen ostatu bere azken egunetan. Hemen txeliluratu zuen Donostiaren xarmak.
Urgul mendia, Donostiako 3 tontorretatik txikiena, ez dute txunditzen belaontziek, ez da portura hurbiltzen diren arrantza ontziek ere. Mendiaren magalean, bapatean, hilobiak eta hilarriak agertuko zaizkigu. Ingelesen hilerrian ehortzi zituzten lehen karlistaldian borrokatu ziren soldadu britaniarrak. Hemen daude lurperatuta katolikoak ez zirenen gorpuzkiak. Jesusen bihotzaren eskultura Urgul mendiaren tontorrean dago eraikia. Haren azpian dago mota gaztelua, sendo iraunduen eta mendez mende hiria babestu duen gotorlekua. Haren erdiko zatiak, zaharrenak, 1000 urte bete ditu. 1719an, Frantziar armadaren setioan, leku garai honek funtsezko zeregina izan zuen. Izugarria. Hemendik begiztatzen ziren etsaiaren kainoikaden sugarrak. Diotenez, abisu kanpaia jo eta gero, donostiarrek 15 segundu besterik ez zituzten ezkutatzeko, eztanda gertatu aurretik. Amets egiteko premia dugunean, Santa Clara uhartea horretarako lekua proposa da. Goialdean oso esperientzia berezia dugu zain. Marea, itsasargiaren erraietaraino iristen da, eta han, brontzezko estratu geologikoen artean lehartzen da. Cristina Iglesias eskultorea da sentsazio paregabe honen sortzailea. Haizearen orrazia, Txillidaren eta Peñagantxegi arkitektoaren artelana da, baina aspaldi bereganatu zuten betirako itsasoak eta donostiarrek, eta gaur egun hiriko ikonoetako bat da. Txoko honetan, haize boladeko zen egiten dute txistu, eta Kantauri itsasoaren indarrak pasiorik handienak askatzen ditu. Oria ibaiaren bokalean gaude. Ibai ederronek 75 kilometro egin ditu bertan itsasoratu aurretik. Orio herriak arrantzale eta baleazale arima du. 8 mende baino gehiago zetazeoak harrapatzen. Euskal Kostaldeko azken balea 1901 arrantzatu zuten. Garai batean Orioko itsasadarra ontziolaz beteta egon zen. Mutio Zabalda Gipuzkoan geratzen den 19. mendeko ontziola tradizionaletan azkena. Benetako altxorra. Itsasoak oparotasun handia ekarri dio Oriori. Eta horren adibide da San Nikolas Barikoaren eliza bikaina. Haren horma sendoak, funtsezkoak izan ziren oriotarrak kostaldeko erasoetatik babesten zituen defentsa sisteman. Traineruak zinez lotuak daude arrantza tradizioarekin, eta Orioren nortasunaren funtsezko parte dira. Oriotar arraunlariek sekulako pozak eman dizkiote herri honi. Inork ez du Orioko traineru horiak adina alditan irabazi, Kontxako bandera ospetsua. Gipuzkoako ibairik luze eta emaritsuena da Oria ibaia. Eta airean arraun eginez, Agina garagoaz, Angulen herrira. Aspaldi ibai ertzauek mustroz josita zeuden. Hemen entzuten ziren zerrak egurra mozten eta eskuilak oholak lixatzen. Ertzauetan zeuden ontziola erraldoiak, eta haietatik ateratzen ziren 19. mendearen lehen erdian Gipuzkoan egindako itsasontzia handien erdiak.
Hamarkada batzuk geroago, ondar sedimentazioarekin eta horiak errestan zeramatzan materialekin betetzen joan zen itsasadarra. Apurka-apurka, itsasontzi handiek bertan ibiltzeko sakonera galdu zuten eta ontziolek beren jarduera eten behar izan zuten. Gaur egun, Oria ibaiaren ertzak Gipuzkoako laborantza lur emankorrenetakoak dira. Zarautzera bidean, Moilarriko zamaleku ikusgarria aurkituko dugu. Duela mende bat baino gehiago, hemendik 11 kilometrora Andatzarrateko mehatzeetatik ateratzen zen burdina, ona iristen zen aireko tranbia baten zirga metalikoetatik zintzilikatutako bagoietan. Itsasontzientzat oso arriskutsua zen zamatzera hurbiltzea, korronteek eta olatuek arrokaren ertz zorrotzetara eramaten baitzituzten. Eta ez itsasontzientzat bakarrik, jarduera horrek adore handia eskatzen zien zamalekuan lan egiten zuten gizonei ere. Moilarriko haitza gaindituta, Inurritza itsasadarrera iritsiko gara. Bere onera ekarritako padura hau, Euskal Herriko duna eremu handienetakoa da. Naturagune babestu zoragarri baten arima. Izango dira ikuspegi ederreko golf zelai gehiago jakina, baina itsasora honelako ondar mingain baten gainetik hurbiltzen direnak, agian ez. Zarauzko hondartzak urrezko marka du, Gipuzkoako luzeena baita. Herritarren esanetan, iraganean uretan sartzeko ezinbestekoa zen bainieruen laguntza. Familia zenbaitek zuen ofizio horren monopolioa. Amaren bidez hartzen zen oinordetzan edo bestela saldu egiten zen. Gaur surflariek hartu dute bainieruen lekukoa. Zale eta profesional asko etortzen dira Zarauzko hondartzara, olatuen indarra eta kalitatea probatzera. Isabel Bigarrena erreginak jarri zuen modan Zarautz. Narros jauregian ostatu hartzea gustatzen zitzaion. Haren ondoren, etxe honetan izan ziren Albako dukesa eta Europako beste aristokrata eta erregina batzuk ere. Historia luzea du Aialatarren etxeak ere. Jatorrian bere jabe izan zen Arabako leinuari Zordio izena. Gaur egun Carlos Arguiñano sukaldari famatuaren familiak mimatzen ditu hemen bere platerak. Zarautzen beti dago zer ikusia. Jauregiak, etxeak eta monumentuak. Horien artean nabarmentzen da Torre Luzea, Gipuzkoako jauregi dorre gotiko zibilaren adierazgarririk onena. Zarauzko hondartzaren ondoan beste altxor txiki bat aurkituko dugu. Portua, itsasgorak igerileku natural magiko bihurtzen duena. Ilargi erdi formako eraikin hau ere ikusiko dugu, Vista Alegre dorrea. Hemen erraxatzen ziren duela mende bat, Bilapadiernako konde-kondesak.
Getaria da gure hurrengo geltokia. San Anton mendia, Getariako saguaren silueta ezaguna. Gainean, ikuspegi berdingabea duen talaia dauka. Bertakoek katxapo deitzen diote. Getariako saguak ez du beti isatsa izan. Antzina uharte bat zen. Arrantzaleek txalupa behar zuten ara iritsi eta tontorretik itsasoa begiztatuz baleak bilatzeko. Harik eta 15. mendearen erdialdean, portuaren bidez lehorrera lotu zuten arte. Getaria, erromatar garaiko zetaria bat omen zen. Itsas fruituekin eginiko saltsak eta kontserbak egiten ziren gazitegi bat. Kontserba tradizio hura eta Getariako arrantza muskulua oraindik bizirik mantentzen da bere baxurako itsasontzien harrapaketei esker. Egaluzea, antxoa, bisigua, sardina, herriko parrilla ospetsuak elikatzen dituzten harrapakinak dira. Saregileek, pazientzia eta arreta handiz egiten dute beren lana, eta horri esker, itzultzen dira oraindik ontziak sareak bete-bete dituztela. Salvatore Elizan 1387an oso bilera garrantzitsua egin zuten. Ura gabe, Gipuzkoa litzateke existituko. Hobeto esan da, elitzateke gaur egun dena izango. Tenplu gotiko honetan eratu zen Gipuzkoako hermandadea, lurralde honetako herriak eta hiribilduak lehen aldiz bildu zituena. Getariak bere seme ospetsuenetako baten talentua, haren ondareari eskainitako museo batekin omentzen du. Cristobal Valentziaga, marinel baten eta jostun baten semea, joskintzaren nazioarteko maisua izatera iritsi zen. Coco Chanelek esan zuen getariarra zela diseinatzaile handien artean benetako jostun bakarra. Dotoreziaren zentzu bikaina zuen eta Europako goigizartea eta noblezia jantzi zituen. Baita zinemaren ikonoak ere, Greta Garbo eta Audrey Hepburn besteak beste. Getariako beste seme ospetsu bat, Juan Sebastián Elkano da. 1519an Magaellesek gidatutako espedizioan, Victoria ontziaren buru izan zen. Espedizioak 3 urte iraun zuen eta navigazioaren historiako balentriarik handiena bihurtu zen. Elkanoren erabaki bati esker eta nahi gabe, munduari lehen bira eman zioten. Gaur egun, Getarian herri honetako eguneroko historia idatzi dutenen omenez, itsasoari begira sortzen den ardo txinpartadunarekin egiten da topa. Txakolin honek jatorrizko izendapen propioa du eta Getariako saguari begira lantzen da. Zumaiara iristeko, itsasertzeko bide ikusgarritik jarraituko dugu. Bihurgune bakoitzean, olatuen gainean egan egiteko paradisu bat agertuko zaigu. Mendia edatzen da alde batera, erraldoi, eta beste aldera, itsasoaren handitasun erakargarria. Zumaiako itsasargiak eta portuak, arrantzari, navigazioari eta ontzigintzari buruzko mendetako jakinduria iragartzen digute. Jarduera honek, hainbat onura ekarri dizkio hiribildu honi ere. Horren erakusgarri da San Pedro eliza. Sendoa eta soila, 30 metrotik gorako dorrea duena. Arteak ere aurkitzen du hemen bere lekua. Urola ibaiaren itsasadarrean dago 20. mendeko margolari Ignacio Zuloaga eibartarrari buruz sortutako kulturgunea. Zumaia, nazioartean ezaguna da planetako santutegi geologiko handienetako bat izateagatik. Flixa. Haren ondoan, Itzurun hondartzaren edertasuna aurkituko dugu. Flixa, liburu harritsu liluragarria da. Lurrean 60 milioi urtean gertatutakoa irakurtzeko aukera ematen duena.
baita dinosauroen desagerpena ere. Hau da Europan geruza gehien dituen flixa. Xafla bakoitzak galdera askoren erantzuna eskaintzen du. Flixaren gainean, San Telmo ermitaren ondoan, Zumaiaren ahotsak entzuten dira, itsasoari eta eguzkiari kantari. Deba, sorginetxeko begiratokitik ikusita, bikain ulertuko dugu zer delata bilakatu zen 19. mendetik aurrera, Gipuzkoako udako oporleku desiratuenetako bat. Amabosgarren eta 17. mendeen artean, Deba ibaiak joan etorri handiko merkataritza autobide gisa funtzionatzen zuen. Garai hartan, hau zen estatuko porturik garrantzitsuenetako bat. Arrasateko altzairu eta burdina hemendik ateratzen zen Sevillara eta Ameriketara, eta Gaztelako artila berriz Flandriako portuetara. Jarduera horien zergekin eta Ternuako balea abenturen etekinekin, Debako herritarrek eliza sendo bat eraiki zuten. Kareharrizko dorre itxura duen arren, Santa Maria Eliza katedrala izan zitekeen. Haren elizatariak eta klaustroak euskal arkitektura erlijiosoko obrarik onenen artean kokatzen dute. Hemen goru berezi bat gordetzen zen. Katalintxu, Debako neska gazte bat, Gaston Frantziar noblearekin maitemindu zen azken horren itsasontzia hemen ondoratu eta gero. Gizon gaztea bere herrialdera itzuli zen eta handi gutxira, haren heriotzaren berri izatean, Katalintxu ere penaz hil zen. Amak saminak jota, hilobiaren ondoan eman zuen bizitza osoa, Iruten. Mutrikura iritsi aurretik, kostalde liluragarri bat aurkituko dugu. Alkoleako puntako flix beltza, altxor zinez berezia da, Gipuzkoako itsasartzeko parke geologiko zaharrena baita. Haren xafletan 100 milioi urtetik gorako fosilak daude. Hemen, 2011an, olatuen energia elektrizitate bihurtzen duen olatu planta bat instalatu zen. Aitzindaria mundu mailan. Hondartzaren ondoan, Mutrikuko herritarrek urgaziko tamaina olimpikoko 2 igerileku naturalez gozatzeko aukera dute, itsasaldiei esker betetzen direnak. Mutriku txikia da tamainari dagokionez, baina handia talentuz. Bere portua Gipuzkoako zaharrenen artean dago. Hemen arrantzak eta kontserbagintzak oso bizirik diraute. Mutrikun itsasoarekin lotutako izen ospetsuak sortu ziren. Kale hauetan hasi zen besteak beste, Kosme Damian Txurruka, Trafalgargo guduan hil zen armagizona, baita haren ondorengo Ebaristo Txurruka ingeniari ezaguna ere. Monumento multzo izendatutako hirigune historikoan, 15. mendetik 17. mendera bitarteko jauregitxo eta dorreak aurkituko ditugu. Hemen bizi izan ziren itsasontzien eraikuntzari buruzko munduko lehen eskuliburuak idatzi zituzten kartografo, almirante eta itsas ingeniariak. Saturraren hondartzaren edertasunak iragan tragikoa ezkutatzen du. Hemen, Saturrarango espetxe zentrala zegoen. 5 urtez, frankismoko emakume kartzelarik handiena izan zen. 4.000 emakume hartzera ere iritsi zen, baldintza negargarrietan pilatuta.
156 emakume hil ziren gosez eta gaixorik, baita 51 haur ere, haien seme-alabak. Ondarroako eta Mutrikuko herritarren laguntza eta preso zeudenen arteko elkartasuna izan zen hondartza honetan sentitu zuten berotasun bakarra. Baina Saturraranek maitasun istorio bat ere gordetzen du. Kondairak dioenez, gizon bat eta emakume bat bizi ziren hemen, elkar zinez maite zutenak. Satur goizero ateratzen zen arrantzara, eta Aran haren zain egoten omen zen zeru ertza arakazen. Galerna izugarriko arratsalde batean, Saturretzen itzuli. Aranek zain jarraitu zuen, etzela itzuliko ulertu zuen arte. Itsasoan madarikatu eta bera ere eraman zezala eskatu zion. Burrunba handi baten ondoren, Aran desagertu eta itsasondotik bi arroka hauek azaleratu omen ziren. Satur eta Aran. Ditu dezagun guztia, segundu erdi batez, zarata honen erdian ez da ezer entzuten, zenbat inertzia, zenbat sasirautzaie, nik bihotzetik abesten asmatzea bakarrik nahi dut. Hortzimugak begietan, urruako gau baten, gure drama guztiak ez ziren horren beste, abiadura bizian goazun erikune, nire kantu guztiak zure neurrira sorturik daude. Zure begi hoiek nire munduan kaskora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune. Zure begi hoiek nire munduan kaskora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune. Gehiegi pentsatzen dugu zer pentsatuko duten, lehen aldi gehienak aspaldi joan ziren arren, berri zentzun nahi ditut betiko kantu haiek, izarrei begira orduek egan aldegin arte. Zure begi hoiek nire munduan kaskora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune. Zure begi hoiek nire munduan kaskora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune. Noiz hasi ginen, bihotzak dionari uko egiten, balkoen edertasuna barrurako gordetzen. Noiz hasi ginen, bihotzak dionari uko egiten, balkoen edertasuna barrurako gordetzen. Zure begi hoiek nire munduan kaskora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune.
Hemen bukatu da gure bidaia. Gipuzkoako kostaldea utziko dugu, itsaso ardatz duen lurraldea. Bertan sortu ziren nabigatzaile ausartak, urrutiko kostaldeak kartografiatu eta izendatu zituzten aitzindariak, arrantzaleak, saregileak eta batelariak, beren ahaleginarekin bizitzeko era bati eutsi diotenak. Orain, gurekin daramagu lur honetako baleazaleen eta beren herria defendatu zuten emakumeen adorea. Barreneraino sentitu dugu Gipuzkoako kostaldearen taupada, haren suarra eta edertasuna.